Kaixo, Maitane Girizalarkon naiz, erizaina, Gurutzetako Ospitale Unibertsitarioan lan egiten dut, eta pandemia hontan, koronavirusa izan duten pazienteekin, gaixoekin, lan egin dut. Begiralea naiz eskautale batean, 6 urte dara matzat begirale moduan, eta, bueno, azalduko dizkizuet, neurri batzuk, koronavirus virusareari aurre egiteko uda honetan gure umeekin lan egiten dugun bitartean, aktibitate batzuk egiten ditugunean, zelan hartu behar ditugun, higiene neurri horiek. Bueno, zein da gure helburu nagusia? Begiraleak gaitzea gehien bat aisialdiko aktibitate hauek egiterakoan. Horretarako, neurri nahiko zehatzak emango ditugu eta oso errazak denok egiteko modukoak. Ze dokumentuetan oinarritu gara neurri hauek egiteko? Batez ere INJUDE protokoloan eta Eusko Jaurlaritzak duen protokoloan. Hasiko gara etiologia pizkatxo batekin. Hasteko, zer da koronavirusa? Bueno, koronavirusa virus familia bat da. Virus familia honetan koronavirus mota asko daude. Historian zehar koronavirus mota asko egon dira eta nagusienak izan dira. 2012an MERSa eta beste urte batzuetan SARS. SARS hau arnaz distresa eragiten zuena. Eta gaur egun ezagunena SARS-CoV-2 hau dena koronavirusa, COVID-19a eragiten duena. COVID-19 gaixotasun hau gaixotasun infekziosoa da. Eta virus hau eragiten duen gaixotasuna koronavirusa da eta Wuhanen jaio zen, Txinan, janari merkatu batean. COVID-19 gaixotasun hau gaur egun pandemikoa bihurtu da. Baina jakingo dugu orain nondik datorren, hau da, bere jatorria. Jatorria diote saguzarretan dagoela. Esan dudan moduan, Wuhanen janari merkatu bat dago, eta saguzarrek merkatuan zeuden animali horietara virusa transmititu zieten, eta gero animali horietatik gizakietara pasatu zen. Baina berez, virusa nola sartzen da gure gorputzean? Virusa bere gainazalean proteina batzuk ditu. Proteina horiek guk daukagun arnaz aparatuaren zeluletara itxasten da, eta gero virusa mutazio batzuk jasaten ditu egun batzuen bitartean, eta azkenik gure gorputzeko zeluletara atxikitzen da. Azken finean, gaixotasuna sortuz eta hainbat sintomatologia aurkeztuz. Orain, COVID-19-aren sintomatologia azalduko dugu. Klinika oso zabala da. Beraz, ez daude sintoma edo sintoma espezifiku batzuk, oso orokorrak dira. Baina, nagusienak dira sukarra, gero buruko eztarriko mina, beherakoa, botakoa, gero bebai arnasteko zailtasuna, eta kasu larrienetan pneumonia. Pneumonia orokorrean duten paziente hauek ospitalera doaz, arnasteko zailtasun ikaragarria dutelako, oso nekatuta sentitzen direlako, eta batez ere sukarra handia dutelako. Ospitalera heltzen direnean, plaka bat egiten zaie, analisia, eta proba famatuena, PCR-a. Naiz eta PCR hori negatibo izan, plakan pneumonia dagoenez nahikoa da determinatzeko gaixotasuna dagoela gorputzean. Beraz, paziente hauek ingresatu behar dira, eta zinbait tratamendu eta zainketa eman behar dizkiegu. Nola transmititzen den virusa azalduko dizuet. Esan dugunez, virusa gure jariakinetan dago. Listuan, mukietan,
Beraz, estula egiterakoan edo doministiku egiterakoan ukondoa jartzen ez badugu edo besoa gure partikula hauek ahotik aterako dira. Partikula hauek 5 mikra baino handiagokoak dira, beraz, 2 metrotara lurrera jausten dira. Lurrera, mahaira, edozein lekura. Orduan, beste pertsona bat pasatzen bada leku hortatik eta eskua jartzen badu edo gorputzeko beste parte bat jartzen badu, birusa berarekin eramango du beste leku batzuetara. Eta horrela, transmisioa gertatuko da. Orduan, hori prebenitzeko zer egin behar dugu? Eskua garbitu, maskarilla erabili eta estula doministikua egiteagrakoan besoa jarri.